Saioaren bukaerara iristen ari gara eta egunero bezala Urtzi Urkizu kazetaria izanen dugu gurekin eta norbaitekin etorriko zen gaur ere. Kaixo Urtzi, norekin etorri zara? Kaixo, bai, Arkaitz Kano idazlearekin, idazlea eta zinemazalea baita ere. Gogoratzen dugu dula urte batzuk zinema eta literaturen arteko saiakera ederra nola egin zuen eta egunotan pelikulak ikusi eta ikusi dabil eta gero idazten du zutabea El Diario Vasco noski. Eta irakurri dugunez, lehenengo pelikula batzuetan sua, literalki sua asko azaltzen ari da, ez da, Arkaitz? Bai, alaxe da, urtengoa urtero izaten da gai bat, ez? Pelikula guztietan josten dena hola zoriak ala nahita edo, batzuetan txakurrak izaten dira, beste batzuetan ez dakit zer, eta urten sua, ez? Ia zutabe guztiak piromania bat, piromania bi, piromania hiru izenburuarekin jartzeko moduan, kasik. Eta hoien artean, zein izan duzuela bereziki gogoko? Ba, gogoan hiltzatuta geratu zait, lehenbiziko eguneko bat, Emma, izenekoa, Pablo Larrainena, ez? Gusta, ez dela pelikula perfektua, baina bai oso ausarta. Eta egunek aurrera egin ala, geratzen den hoietakoa, oihartzuna daukan hoietakoa, ez? Abiatzen da semaforo bat, sutan den semaforo batekin, oso irudi indartsua. Eta hortik aurrera, ba, nahiko konbentzioen kontrako pelikula bat iruditu zitzaidan, ausarta. Eta atzo nire ustez orain arte ikusi dudan honena dena Oke Arde pelikula. Hortaz, bukaeran gero itzingo dugu, eta ez dakit ikusi duzun Agurretxe Beste. Ikusi dut Agurretxe Beste. Bai, eta, niretzat, bai. Pozgarria izan da batez ere ikustea, belaunaldi ezberdinetako jendea, hor, elkarrekin lanean eta batez ere baita ere ikusteak guk ere egin dezakegula bigarren alde bat, ez? Bigarren parte bat. Horrez gain, aipa dezagun Agurretxe Besteren, bueno, zaugarrietako bat ere da asko hitz egiten dutela, Aupa Etxe Besten ere asko hitz egiten zuten, ze udaberrian zuk antolatuta gozatu genuen goiz batean eta bakaleran tailer batean eta horren izenburua zen noizko euskal zine berritsua eta behintzat Asier Altunak eta Telmo Esnalek bai Aupa Etxe Besten duela mala urte eta orain Agurretxe Besten behintzat aktorei dialogoa ematen diete, ez? Bai, alaxe da. Nik asko maite ditut film erdi mutuak eta oso irudietan oinarrituak, baina iruditzen zai batzuetan sintoma bat ere izan daitekeela gure kasuan demagun denak direnean molde horretako pelikulak eta horrek olako mesfidantza bat sortzen dit pentsatuz zer gertatzen da hemen, hizkuntzarekin daukagu arazoa edo oso ona gara kontatzen zinema egiten da beraz ez dugu hitzik behar. Eta nire susmoa bada bietatik pixka bat, bagarela. Eta goiz hartaz, udaberriko goiz hartaz ateraz, han ere Asier Altuna egon zen, ze gelitu zitzaizun eta bal duzu asmoa jarraitzeko bide horretatik zerbait antolatzeko? Bueno, niko ramua gota nuen, ez? Euskal zinema berritxua noizko, ba, ez dakit nik, iruditzen zailalako hitza eta batzutan berbatiak diren pelikula horietan ere, ez naiz betelan azari, ez naiz hitz egiteagatik hitz egitea azari, baizik eta hitza erabiltzeaz motor bezala. Batzuek ez duten nahi, hitzai interesatzen, osongi, zilegi da, eta film ederrak egingo dituzte hala ere. Baina beste batzuetan iruditzen zait, ba, gure potentzialaren zati bat, ezote garen ari ba, behar adina ez probesten, ez? Orduan reibindikatzen dut. Iruditzen zait, eskola bat sortu beharko litzatekeela, ez dagoelako, oraindik ere, ba, ez dugulako aukerarik izan, naturaltasunez, zineman, euskaraz, inolako arazo edo planteamendu a prioristikorik gabe modu zinezko eta zineko batean euskara lantzerik izan, ez? Eta Nabe Larraiza, 11 telebistako gure aurkezleak, zer dio gai hortaz? Hausnarketarako bidea jarri digula, arrazoi guztiarekin, gota dizkigu arrazoi gordinak, baina benetakoak, eta lan bat eman digula gainontzeko, oi, Arkaitz? Lana jarri diguzu, zinemaldia bukatuta gero buruari hasiko gara eragiten. Hain guzti dut, entrenamendu geruza ekstra bat behar dugula. Bai, agian. Ze, zinean irudia eta soinua eta pertiga bere lekuan dagoen eta kanpoko zaratari sartzen ote den, hortaz oso pendiente gaude. Bai. Baina iruditzen zait, esateko moduaz eta ahoskatzeko moduaz eta isiltasunak murduzkatzeko moduaz, ba ez garela hainbeste arduratu. Hortxe, Arkaitze botatakoa. Urtzi, zuari zara Arkaitzi galdetu, nire postoak kendu behar diazu, markatu. Ez ez. Eta aipatu duzu Agurretxe Beste, tartean. Gaur estreinatuko dute Euskal Zinemaren galan, esan dugu behin da berriz, joateko asmorik?
Ba, ez atzo ikusi nuelako, ordunik trampa egin dut. Ah, ez, ba, gizu, galara joaten direnak ez dutela pelikularek ikusten. Edo galetara zoaz, edo pelikuletan. Ba, uste dut urtzik biak eginen ditula, edo ez? Ba, uste supergizona. Ah, bai, supergizona. Joan entzora? Bai, bai, joan gunez. Eta ondorengo bestarare bai? Bueno, ez dakit, bihar komentatuko dugu. Gogorararaziko dizut, bihar ere saioa dugula. Ba, horregatik. Goizean goiz etorri beharra duzula. Bihar goizean itzengo dugu gaur gabekoaz. Bihar biharkoa ikusiko dugu. Bueno, eta aipatu duzuen beste pelikula bat, Oke Arde, ja, izenburuan jasua dagoena, ez da? Ba, ikaragarria da, atzo gainera bi pelikula ikusi nituen, bat Kanadako basoetan eta beste hau, eta biak ziren zuteekin lotutako pelikula, hori bazirudien zute bat, pelikula batetik bestera, jauzik hazi joala. Pospolo berarekin irekita piztutako bi pelikula hote ziren. Eta hau bada, ez da oso film isila da, kasu honetan, ez du, baina ez da inolako momentutan itzen faltarik sumatzen, ez oso poetikoa da batetik, baina narrazio sendo badaukatzean laburra da. Eskertzen dena zinemaldian 85 minutuko pelikula izatea. Bai, txugu luzeak, zinemaldi honetan. Bai. Eta maixulantxoa da, nire ustez, Olivier Lacheren pelikula. Pelikula hori urriaren 11tik aurrera zineretoetan egongo dela, esan digu Koldo Zuazoak, eta bihar saioan Koldo ekoizlea, pelikula horretako ekoizletako bat, arekin indako elkarrizketa bat, entzuna izango dugu. Ongi.